jasotako kurrikulum guztien artean hiru honenak aukeratu ditugu. Zenbat jaso ditugu? Lau. Laugarrena zurea da. Bai, baina nivela ikusita erretiratzea erabaki nuen. Oso no, mutil bizkorra. Venga, deitu horrenekoari. Bai. Deitu, bideollamada! Baina ordenadorean undo! Hemen gizona, zure parean! Venga, deitu. Gorago. Gorago. Hor. Hola! Jauna zurekin! Bai, Mari Nieves aginaga naiz. Bueno, hilabete batekin bataiatu ninduten. Gero komunio txikia inun, komunioa, sendotza, konfirmazioa... Eta, ere jatzuko parrokian, San Antonio parrokian, bat duela bost urtetik mantenimendua eta katekesia eramaten dut. Eta bezalako hortzarik edo ikasketarik edo formazio gehigarririk balduzu? Bai, noski, diapositibak pasatzeko, Eusko Jaurlaritzak eta Eliz Barrutiak homologatutako ite txartela dut. Mari Nieves oso positiba zara. Abesten zer moduz moldatzen zea? Hombre! Erramun Martikorenaren korista izan nintzen, ne? Bostutez. No, nago! Zilarritan urribiliko hartza, ja, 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 ja. Mindit galetan gora, horitzapen den gerora. Na, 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 no, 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 Erramun Martikorena, listo! Mari Nieves, badauko gukatekista. Itxoin, beste elkarrizketa batu ditugu egiteko. Venga, eman. Gorago. Mindit galetan gora. Eu! Bozez, kaixo, zu Martinho! Epa, epa, epa! Epa! Aupa, Martinho, nahi duzu nerekin ezko... nahi duzu gure... Osea, nahi duzu gure katekista gure gidaria izan? Aber, oin dikaztu ezer esan! Aber, Artzelino! Martinho! Eu fibe giralea kristau dale kutzen. Eu estau du misiones o Republika Dominikana. Eta karisma moderno eta kristoren gorputz o siglo 21. Master atera berri dut. Baaaai! Kristoren gorputza o siglo 21! Ai, ze hona zauden, ze hona zaren, ze hona den master hori. Dik ez dut ondo ikusten. Eta gaine ez neu konbentzitzen. Musikari buruz ez du ezer esan. Eu toko la gitarra, erriko talde batean. Os anjos do inferno, inferno kuin geroak. E un grupo heavy. Boa, ez que me encanta, nik disko guztia ditut. Nei bat falta zait. Homo, bakarratara dugu. Horregatik denak. Horregatik ez da bate. Horrenak zarete, oso identifikatuta sentitzen naiz. Bo, eskerrik asko, moito bri... Moito brigado. Bai, bai, osondo, nire abrigado, eskerrik asko. Bueno, irugarren auto gehi ikusi behar dugu, Ronaldinho. Martinhoz! Gorago. Ai. Opa. Opa, nili erni naiz. Eta... Bueno, Elizakin ez daukat olarreman estu-esturik. Bueno, Elizako portikoekin bai. Bakizu, litroak, porroak... Ja, ja, baina Jesus da santuei buruz zerbait jakingo duzu? Santuak bai, bai, a ber, esagutzen dut Hernaniko San Juanak, San Ferminetako San Ferminak, gero Portuko Carmenak, ere, eta Bilboko Marejaia. Bai, baina, bueno, Mari Jaia ez da, ma Virginia. Ez? Ba, izan barko luke. Ebe, abarkatu, zenbat ordaintzen duzu hilabetean? Ez dugu ordaintzen. Borondatezko lana da. De donde? Ez? Ha, bueno, ba, orduan ez zait interesatzen, eh? Venga, eskerrik asko. Bi hautagai gelditzen zaizkigu. Mari Nieves eta La Patiño.
Martiño, eta Martiño gizan behar du gure hartzaina, gure argia, gure gidaria, ezki hain guapoa da, eta irribarrea. Ez da, ez, Marinieves ere oso ondo prestatuta dago. Beak izan berko luke gure hartzaina. Bale, zozketa bidez erabakiko dugu, bale? Erabaki salomoniko hartzeko. Nik salomonikoa dandanei alergia diot. Zeri ateratzen duenak, galdu egiten du. Martiños, Martiños, Martiños. Bi! Martiños, os Martiños, os Martiños. José Manuel, zoabe. Lau! Zei da. Sei! Zei. Zei, Marinia izideitzea ezateko ez tala etorriko. Tamutuko zaizu. Kusiko zu, nola hori ez zenkari garbia. Dios! Brasileiro! Tortola daukat, beiro!